naiz eta bajua jotzen dut. Eta ni Aritz Alamuru naiz eta gitarra eta kantatzen dut. Splits 7-7. Bueno, ba, hasi duela zenbat, malau urte gutxi gora bera, hasi nela, bai. Deustun hasi ginen, Deustuko lokal batean hasi ginen. Eta noiz eta zergaitik? Zergaitik? Bueno, zergaitik ba edonor egingo zuen zunagatik, edo nahi duenagatik edo ba bueno, ba nahi genuen gure zerbait kontatu eta orain arte ez dugu ezer kontatu, bera ba bueno, prisa mamen berko gara, ez? Gure lehenengo kontzertu ofiziala uste dut Ortuñan izan zela... Ez, Bilborroken aurretik. Ez. Izan, Ortuñan izan zen duela, bori, amair urte edo da. Nola urte pilo bat. Euskal Herrian ez dakite industria deitu dezakegun, hemen dagoena, ez dut uste industria bat denik, ez du diru askorik mugitzen, edo behintzat musikarien txat ez dago diru askorik. Dirurik irabazine ez baduzu oso ondo, primeran. Dirua irabazine baduzu imposible, direktamente. Eta gero, zu nahi duzuna esan nahi baduzu, ba, bueno, nahiko ondo, beti ondo. Ez? Dirurik ez dagoen ez. Berriz, zu izateko. Berriz, zu izateko. Hai, bueno, eskozen ibili gara eta beste herrietan ibili gara, baina bai, egia esan hor nabaritzen da beste industria bat dagoela, benetan industria deitu dezakegun beste gauza bat dagoela. Hemen Euskal Herrian ez. Ez da, niretzat ez gauza ona, ez gauza txarra, Baina, bueno, Euskal Herrian aukera asko daude eta batez ere guretzat, ez? Gu hasi ginen, ba, denun moduan, zer jakin barik, kantuak egiteagatik. Ez dut uste modu profesional batean hartu dezakezunik talde bat, ez? Edo talde bat eratzea ez da negozio bat oraingoz. Eta negozio bat baldin bada da ba zure arima betetzeko, ez beste gauza bat betetzeko. Berdinera Eskoziara joan behar ginenean, ba Aritz eta Iskandar jun ziren lehenengo hegaldian eta Nacho eta biok ziren eukan nana eguneratuta eta orduen jun izan behar genduen hori Polizia Nazionalera momentuan pasaporta egitera eta beste gaigaldi bat hartu gauez. Bueno, borobiltzeko bere argazkia egitzen. Bai, pasaporteko argazkia. Pasaporte argazkia. Alako arpegi bat ez. Jarri arpegia. Ez, ezin dut. Batez ere azken diskan ba nabaritzen delako oinarri elektroniko bat dagoela, ez? Baina bueno, geure jarrera edo zuzenekoarei begira beti izan da jarrera izan da rockeroa, ez? Gustatzen zaigu ba hori, moldatzea kantuak, ukitzeko hori indar rock hori, ez? Bi proiektu oso garrantzitsu nizu bata bestearen barnean, daudela. Lehenengo igual urte askotan bizitzea edo urte askotarako bizitzea eta gero bestean nahi kondo pasatzea urte hauetan. Bai. Eta, bueno, bitartean ere igual beste diskoren bat atera, ez? A ber. Ba, agur bat Esterozonaren txako, Split 7-7 gara, kafean txokitik, ondo ibili. Si la gente no dice rock and roll y paso doble, ¿por qué la gente dice reggae? Ni caso, galdera bat daukat beraien za zer da reggae. Zakit. Juan Carlos. Zergatik egiten zaretu lan.